Abala noit, paradizketan, eta beno, hemen gera Metal Gear Solid bosteko beste kapitulo batekin. Gaurkoan misio sekundari bat ingoet, baina sekundaria da, baina ez da hain sekundario ere, ze neko beharrezko da interprete bat izatea. Ostaz... Amen. Vale. Markatu dut. Eta distantzia handia da hortaz. Nola deitzen zen... Zaldiei ba ez da... Eskatu berdetena da, abertzona bat aurkitzen dutan... Lasai xamarra. Troparik ez da bilena. Eramentxe. Ez... Horrela egiten da... Entrada de suministros... Please select a drop point. Supplies requested. Berditutena da honen munizioa. Ez daukat eta. Ze mision tara juteko, ba, tipo hau lokartu emer dugu Fultonakin. Fultona da globo hori erabiltzen zena. Arekin estraitzeko. Fernan Dida Torren. Perfecto. Vale. Eta eskatu zaket... Vale. Please select dispatch requested. D-Horse. Zaldia eskatzeko. Zaldia parakeazean bialduko jabe? Hori ikusti. Bai. Haben non datorren zaldia parakeatzen. Buddy has arrived. Vale. Hortaz. Jartzen dut. Mapa ikusten dut. Nola eten zant fumaken. Uekin. Hortaz, unberga hona. Espugmai hau da azten ginen tokia. Dagona diamante hartu genuna eta ruina atzu dena. Hortaz. Hau, postu bat izango da. Hortaz akaso amendik buelta hau egitea honena. Bai. Eta hori izango da, bai. Hortik jutea, justu. Use your horse for traveling long distances. Let us know from your iDroid and we can send him to you. Hemen nola egiten dute zen zaldian alde batera etzateko. Ez agordatzen. Bai, C. C. Pero uekin nora bizan. Bate. Oantzan. Handi. Eskarrea. Hortz, interprete hau estraitzen detenean lortukotena da Errusiarrek hitz egiten dutenean ulertzea zezaten dute.
Zein arte nuen ulertzen zezaten zuten, eta askotan. Aurreko kapitulan komentatu nuen bezala, komenigarria da, zez. Adibidez, zerbait ikusten badute sospetxosoa. Hemendik kamioiago dator. Azpare hola jarriko nahi. Ba hori, sospetxosoa zerbait ikusten badute askotan esaten dute. Erratitik esaten diote batak besteai. Begiratzera dijoala, aber ze gertatzen da, neo ze. Eta, beira, gaua egiten nahi da, infiltratzeko perfecta. That wild dog pup. He's a tough little guy. Boss, this is no time to be playing with animals. What are you gonna do, boss? Ba hori, eta adibidez esaten dute, ba, inspekzioa botatzea ikustela. We'll pick him up. Txakurra nahi berdet bazean. Hartar hori konpainero ezera erabili daiteke eta. Ba hori, eta esaten diote beste batei, ba, ratitik esaten diote, behitzera dozela aber ze gertatzen nahi da. Baina gero berriz ez baute segituan erantzuten, ba, dena ondo dago lao, bere erauna moskeatu egiten dira. Hortaz, guri komeni zaigu. We found out there's an English-speaking soldier somewhere in the region. He's a language specialist. His role is to translate information related to the West into Russian. If we can get him to join us, we'll have the upper hand in information warfare. Find this language specialist and extract him. Hortaz, irratian, beak abisua eman baino lehenagotik, zeiten dugunean, lokartu dozea, bezea moskeatu egiten dira eta behitzera tatortzen ja, beraz. Extraction arrived at Mother Base. Я часто вижу, у тебя цвет That's the target. Да, я всегда читаю газеты и журналы с той стороны. Я даже думаю по-английски. Правда? Научи меня каким-нибудь клёв. Bale, hemen gora igoko naiz hortik bisual asko zobeagoa izango dut. Txarrena da, bi batea daudela. Eta bi horiek zaitea. Nokeatzea zailago izango dela. Конечно, увидимся. That Soviet soldier in the Green Beret is speaking English. Must be a language specialist. With him on our side, we'd be capable of Russian interpretation support. Try and extract him. Oso horreza. Izatero itzena. Baina hortik ikusiongo iten. Etxain. Vale. You have arrived at your destination. Vale. Vale. A ver, leiotik. Kontu zea.
Igual etxe honetan barruan beste norbait dauta. Baita. Arze aldeta datorren. Что? Listo. Errekurtsoak lortu. Vale. Hementxe bertan estraituko, Listo, egin da. Interpretea. Parrez do. Completed. Extraction arrived at Mother Base. Unit function added. Boss, that language specialist you extracted has been very cooperative. Says he's always dreamed of living a free life, like folks in the West. What are the odds, huh? I've gone ahead and placed him in the support unit. His job is Russian interpretation. Now you'll know what Soviet soldiers are saying. You can even interrogate them. Should give you an edge in the mission. Vale. Sekundari bat egin da. Ondo legoke, baina bueno. Please select a mission. Hau ere... Non dago ordea? Bale, hemen dago. Hortaz, misio principal honekin hasi daitezke. Mission accepted. The map has been updated. Bertan dago baina. Arazoa da, destruitzeko C4a izan berko dut, ez? Bai, granada daukat. Bia jarrako dut. Az, ona iritsi behar gara. Vale. Bale, hau guri bidali bat. Laugarren episodea. FBW. Zeotea. Boss, you need to disable the Soviets' reinforcement system by putting a hole in their base-to-base comms network. Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment. First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility. Vale, hortaz, basez base joan behar naiz. Apurtzen. Lehenengo horra joan behar naiz. Hemen tartetik jutea honena. Posible da? Ez dakit. The map has been updated. Zartu hor naiz, Kaz erreskatatu nuen herri behar. Irutzeze posible izango gara, hemen dikute.
zaldia. Ba ez da. Zarutzago dago eta. Momentu. Egia. Erreskatatu una kasan, hau. Baina, base ontara junbergea, bale. Hau inoiz ez dugu bizitatu. Hor dago karreterako postu bat. Paso horrei. Kasurik ez egin eta, bueno, iluntzez guazen ez gaina ez gaituzte ikusiko. Hemen dihunda. Halere, enaiz korrika jungo. Galopean jungo, trotean jungo naiz. Eta bukatuko dugu Modern Basean zenaitet txakurtxoa euki. Eta azten juten da eta ero taldekide bat bihurtzen da. Haba, zaldia bezala gainean ez zabiltzen da. Noske, txakurran gainean ez zabiliko. Baina beste karakteristika batzu dauzka. Nahiko interesgarriak niretzat. Bo niretzat baina gueto nire jokatzeko erantzat. Hoi danak zehan letu ditut, gida ofizialean. Liburu. Ez dakitena nola koño apurtu beharko deta. Eta apurtutakoan aterakun zata izango ikera. Hortaz, engoetena da lehenagotik bazpada. Modern Maze. Desarrollo... Ardi horzentzat zer daude. Kamuflag. Vale. Helikopteroantzat. Tiempo de envío reducido. Altavoz. Lanza, cohetes... Helikopteroak nolako salvajadak eileizke. Bai kompletoa gana jolasa. Eta C-laua garatzea nahiko interesgarria da. Baina kreditua 509.000 euskau eta 40.000 bagarrik eskatzen du. Vale. Please select a drop point. Supplies requested. C-laua eskatuko dugu, zenaidet izan apurtzeko hartara. Iritsi ingo naiz, komunikazioko estazio horrei jarri ingo dio C-laua, urrutiratu ingo naiz eta lertu ingoet. Ze bezala, han bertan granadakin oan bertan lertu erdun, kaosa sortzen da, mundu guztia etortzen da behitzia zertatu da, eta ni hor da. Imaginatzea zute. Así que nahiagoet. Lasai egin. Vale, izen laua ematen du misiontarako iaia derri horrezkoa gala. Di horz geratu adia eman. You made it. First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility. Eta horretaz aparte jendeare bai. Itxoen. Ura izan lehizka? That antenna is one of the targets. There should be more. Keep looking. Bale, bat baina hoia daude, base honetan hortaz.
Zona hau ematen du bai komunikazio zona dela. Ze pila daude antenak eta. Bale, hor gora ezin dut. Blokeatu intzait eta aurre bakarrik juten zen Snake. Kontuz, el tipo azatorra. Kakazarra. First, you have to identify the targets. Recon the site with your binoculars. Once you know where the targets are, take them out to put their network out of action. Skoro. How you do that is up to you. Kontuz. Haure izango da. Tipo hau ikertzea seguru datorrela. Vale. Txarrena da, oain egun ezein gara. Ez, hori da, garren. Iruan, C-laua. Thinking of using C4? It's an explosive that you detonate by remote control after you've planted it. Txoin ze diamantetxo bat, eta materiala euskau hemen. Kitorreko zaizkima. The map has been That's another updated. one of the targets. Do you see any more? Ez... Ia zelagoa jarri dut. Tipo honi disparatuko jot, baina... atzetik. Tamen goian iskutatuko et. Bale, gau erdie da. Hor goian iskutatuko dugu. Beiratu erde eta berbal dagoen desarroiatzeko dardo tranquilizanteak gehiago irauten dutela. Ze batzutan efektua pasa egiten da. Hortaz. Bale.
lehenengo objektiboa mentzio. Ja C4 jarri ingo jot, hone. Aukera badaukat. Kontuz objektua bota gabe lurrea. Ze zaratatea eta... Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you. Alright, now get to a safe distance before you set it off. To detonate it, hold the ready button and then press the action button. Vale. Behiratu behar eta hor gehiago aldauden. Знаешь о недавнем рейсе? Да, на Россию. Во Внуково. Пришла открытка Без? от друга, который летел этим рейсом. Что? Onzea gehiago. Он отправил Entzun egiten ditut. только пришла. Точно. Еще до катастрофы. Слышь, по крайней мере, один человек выжил. Может быть. Короче, просто тело не нашли. Самолет загорелся в воздухе. Никто не мог выжить. Мне жаль. Пока. Пока. Bale, ez, hori zea da, argindarra itzaltzeko. Esan dugu, behiratzeko aber gehiago baldauden. Nik ez dut ikusten besteik. Komunikaziotakoik. Ez badago hemen azpian. Jarri beharko nuke bigarren etxe hontan. Etxe hona? Ez dakit. Epale. Pentsatzen tipo bona etorriko dela. Etxorren gainera nola igoko tebea? Ez bera joan. Kontuz bat honekin. Kapazara. Eta bestea esnatzen. Bi iskutatu behar dut azkar. Pare bat disparo hori faiatu ditut.
Barkatuko jazuet timbrea jodi date, oantxen naiz. Bale, jarraitzen dugu karteroa zan. Tipo hartuko dugu, kontuz hori enteratu gabe. Bale, aprotxatu berdet areazko ekaitza. Ez dakitena ordea nola demontre igo. Amen. Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you. Bale. Bale, bi jarrita bentzat. Arazoa dagoen. Besterik dago? Ez, informazioa menengoa. Besten badago. Kaso? Bestaldea jongo naiz. Besteetik ikusikoet. Eira, baldima dago, bien. Eta ez baldima dago, juningo bea, eta listo. Lertuko ditut, eta punto. Kamioia pasatzeko zaila naiz. Vale, meratu bakar. Vale, hau eta hau. Joder. Gira non dago. Eta hura esnatu That ingo. looks like the target. Some info has We know been where all the updated. antennas are now. Take out all three of them. Ai, How you ama. do it is your call. Ze fallo. Bertan egon naiz. Teina tipoa hortzo hona esnatu inda. Bale, goitik jungo gara, tipo bixe berriz saiatuko nahi lokartzen, bueno, ez bada, emateu urrutiratzen nahi dela. Hortik aldeiten bada zengoet, ez dio molestature ingo, eta listo. Ez ona dator. Venga, egun argitzen nahi duta. Kakazarra. Eman zabulta. Zerbait egin. Listo. Ez. Vale. Explosives should take care of them well enough. How you do it is up to you. Hortaz alde ingo naiz. Hanfrentetik alde ingo naiz. Bueno, hemendik ejulezketa, egia zen. Hore, pistola jarriko dut.
Hemen zeon lehenoko tipoa esnatu inda. Etxon tipo intentakoet zeitea manipulatzea eta informazio zerbait ateratzen dio dan. Ze misioane pentsatzen teukiko itula sekundarioak, ez? Bai, bera. Sekundarioa dauzka. Hori dator baina. Asko ari da gertuatzen. Konturatu dira, antza. Zaudenak. Eta esnatu india. O esnatzen nahi dira. Alkar. Así que lehen bai lehen beta honena, tipo honena. Joder. Where are your friends? Spit it out. Я не хочу умирать! Vale. Eta jauzka ingo dugu. Moskatzen hasiko dira. Tokion bat hartuko dugu leherketa ikusteko. Hemen zertzen. Hor frentea izan daiteke Tokiona. Hor goia. Listo. Oin, zezan dute, misioan bertela, Extraction arrived at Mother Base. zea guztitan. Base guztitan inberdet? Ba, ezin da gora joan. Hemen digentxe. Neko bizta hona da. Adar hortaz, irua jarri. Nola lertzen zen. Zezela auta. Good. That's the first one. Bigarrena. Nice. Good work. Hirugarrena. You've completed your objective. Now get out of the hot zone. Mission info has been updated.
Bai, zuek investigatu. Nila beste aldean nagoen. Egon berko luke objeton bat apurtzeko, baina zeagabe. Nola da? Zatek ateagabe, hau da. Kableak puzkatu egiten dituzula. Zertara era horretara egingo nuke. Kontuz, bi tipo. Hemen diamantea da. Brilla ikusiet. Perfecto. Dimitri. Join bai arki dio. Ziagin. Hautsak entzuten diala. The enemy's given up their search for you. But they're not giving the all clear just yet. Stay alert. Zendio, animaliak atera. Furgoneta, kamioen aurre. Bai uste bat. Ardia da bilda zoratuta. Beso atea eta pum-pum jotzen duela. Momentu oso ona izan dago. Ai ama. Vale, guazen. Exfiltrated That's hot. it. You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy. Mission complete, boss. Bikain. Extraction arrived at Mother Base. Bukaran tontona eta pixket arriskatu naiz, baina bestela. Great work. Rango B, denbora atik eta denbora asko tardatu eta zea. Baina, bueno. Liburuak ipintzen du normalean ez juteko lehenengo jolasaldian zehara. Rango S-ean bila. Hau da, hori errepikatu egin da misioa lortuko duzula S-ea. Hortaz, ze lortu du? 286.000 lortu ditut? Ba bai, denera 754.000 dauzkau. Gauze pila bat. Mejoratzeko. Bale, oin Mother Basera jungo ea. Eta bertxakurra ikusiko dugu. Nola daun? Eta, ostia, kaset pila dauzkat. Entzuteko urrun kapitulan nengo dugu. La unidad de desarrollo de la base ha sido establecida. Our army is growing like crazy thanks to you, boss. In fact, it's getting downright crowded around here. To bring a greater number of people on board, we'll need to expand our facilities. To that end, I've created a base development unit. It has two roles, material refinement and platform construction. I'll start with the material refinement part. The base development unit procures material resources on a regular basis according to its level. The materials are stored in containers and placed on the deck of Mother Base. Once they're finished being processed, they can finally be put to use. By using these materials to build new platforms, we'll be able to add a greater number of staff to our ranks. We don't need any specific instructions from you to refine the materials, but I want you to be the one to decide how we construct platforms. Once we have sufficient GMP and the required material resources, you can issue construction orders from your iDroid. Vale. Prolonged time in the field is bad for the body and mind. I think it's time you took a break. Do it for me. Bai, Come back to Mother Base ASAP. aizen. As soon as possible. Ez da hitordea, ja eramango haitun, o neuk junbar da izan. Vale, renuar juego. Bai. Didi, come back! Amen. Mira. Jeje. Didi. This. Here's the dog you brought back. Bit of a troublemaker. Not sure about the breed, though.
He'll get bigger? Uh-huh. Like this. Txakurra ez da, You know, otzoa I da. can look after him. He's still a pup, so he doesn't listen. I have a feeling someday he'll be useful. I suspect you discovered a real diamond in the rough. With a little polish, I'd say we got a true diamond dog on our hands. Begia irituta dauka gure bezala. DD, right? Ah, Didi Diamond Dogs. Off the raising hounds. Fine. Come on, DD. Pizture, aidorroidak nahitan. Vale. Boss, we've received a back-channel request from Langley. We're to find a piece of new American military hardware that's gone missing in the mountains of Afghanistan. It's a difficult mission, but I'd say you're back in top form by now. Check your iDroid for the details. Vale, misio sekundaren bat izango da. Neko potenteen bat, horrela azateko. Boss, welcome home. Ai, barkatu. Pentsatzen nuze Enberniola. Saludo Enberniola. Vale. Non ote daude animaliak? Jakingo nuke. Txakurrak enadet eta ebil. We'll all take good care of that puppy you saved, boss. Jama... Aidroidetik eskatuko eta. Ez daude. Bueno, txakurtxa ikusi dugu. Behiratuko eta orain garaptzeko zer dauden, zer objektu dauden. A ver. Eta interesanteak ez? Vale. Instalaciones de la base, hau da, espanditzeko. Metalak eta asko behar ditut. Imazte, zer behar ditut hemen. Metal komun 1000. Eta nu behitzen da nola uzketen. Ez da gint. Nondik behitzen jakiten da zen badauzkaten. Bueno. Aktual 600 da 600, bale. Diruz ez dia garaztia, 40.000 bakarrik. Bale. Baurrungoan, aber, beste 200 lortzen dituen bakotzetik. Too cute. Man, I want to pet him. Yeah, just once. Touch his paw. Yeah, just... Wait, what? You don't want to touch her too? No, that, never really occurred to me. You don't know the awesomeness of a puppy's paw pets? I guess not. But yeah, I bet they would feel nice. Zeizate, Didi utzi pakean, A ber, arma. Txon. Taldeki dentzat. Please specify a project. Bale, zaldia bakarrik azaltzen da momentuz. Please Hortaz, nahi detena da specify a behiratu... project. Hau zertia, zertia azaltzen zizki lehen bezala. Frankotira hori batez litzateke gizkia ongo. Eta hause desarrollatuko dut zeurune. Baina lehenagotik... Morning, boss. Egun hon. Bale, bost. Ezin dut dauetzen jarraitu, nibelizigo arte. Baina, frankotira hori bat hartuko dut, bigarren arma bezala eramateko, eta urrutitik hartara zea jongo da. Ikusten gauzak. Momentuz, hause... Vale. Zeratu. Vale. Silentzia joa ezin dugu. Arma hortan momentuz jarri. Bueno, eskatu egot bai.
Entrega de suministros. Please select supplies requested. Hementxe da. Supply drop complete. Ikusteko ez, frankotiradora nola, zebeira, dauzkau arma printzipala. Ez ziten hautzten erabiltzen, baina bueno. Eta bain frankotira jo hartukoet, eta hori jasokoet. Frankotira horakin ez de jendea akatuko, baina observatzeko eta balio. Beira. Hemen ezin dut erabili. Baina, hau izango da. Eta, bueno, misio oso bat egin dugu. Deidire ezautu du. Eta, bueno, hemen utziko du bideoa. Espero zuen guztoko izan dela. Eta, ale, hurren arte. Aio.